Bueno, zure ikasieran badere bazineten, eta telebista eta teknologia berdie barato egin zituzten. Nola gertatu zen hori, Joseba, azirete zure historia kontatzen? Ba, hau da nire historia, pelikulen erruz, eta drogamen pelikotasun baten sartu dintzen. Oso joko ona zen, baina ezin nuen segitu eta lo geratzen nintzen derrepentean. Jolasten hasi, baina ezin nuen segitu. Nekatuan nuen, jateko gogoan nuen, baina jokua zegoen hor. Ezin nuen laga. Orduak eta orduak pasatzen ziren, baina lagunak otzegin egiten ziren, ezin nuen segitu. Hori da. Ezin... Ordena... Oso interesgarria gaitz, zure buruan kontratu berduzko. Zuen adolera kontratu. Honek esan nahi zuena, zan gu jakas ikusten. Asko gustatzen zitzaik, beti batera geunden bideoak ikusten. Eta egun batean ziren probatza erabakin genuen. Eta tontakeriak egiten hasi ginen. Tontakeriak, lerdokeria bakarik. Ez ziren beste ezer, baina geroago zerbait gogorragoa nahi genuen. Eta tontakeri batzuk grabatu eta gero. Ez genekien zer gin, baina orduan froga bat. Froga bat. Jodia, hori neuke itestia bat, favorez. Neska txiki bateko hobeto ingoik.
Pino hartuko, ikusten hain hau. Ikusten hain hau. Oh, oi! Bien, hau! Uen motorea ditokatzeaz. Ingoia, eta joan hau bat egitea. Hortik, altu hori berko pa. Zer, zer, ezin ate. Venga, Roan ade, jaka zer bezatik egun partidio izan ezke. Zer, jo bera! Vale. Eta, zuri? Zer, Ziren beldurrezko pelikula gustatzen zitzaizkida. Batez ere zo pelikula. Eta horrek ez zitzaizkidan oso ondorio honak ekarri. Orain nagoen bezala utzi izan dit. Zo, zu bai zarela pelikula. Zitala. Gau horretan ez nuen oso ondo pasa. Baina bueno. Dana pasatzen da. Itzaldunen argia eta pelikula hasi zen. Oso gizki sentitzen hasi nintzen zeren, odol askoko pelikula baita. Gizki basatu nahi. Eta orduan, protagonistak hanka mosten hasi zenean, ezin nuen gehiago. Aguantatu. Orduan, ohera joateko, ordua iritsi zenean. Gixi pasatu nuen zeren, alde batetikan, loa hartzea asko kostatu zitzaion. Eta orduan, loa hartu nuenean, amets zitalare, egin nuen. Ez. Estadio bai oso gomarkatzen dira, baina laster berriro ere kodria da gorti izango zarete eta espera gauan kastu dintu zuen. Baina, barko sesioa amaitu da eta aurre gaztean ikusko labarriz. Korten! Baina laster, berriro poderia lan bat izatera. Ez, esatera, esatera. Esatera, ez, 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 ez,